Bueno, ba, aurkezpenak egin de hemen ikusi duzu ez, parte hartuko da ben zortzi bikoteak, zortzi bikote, hemen epaimaikuek, zestaotik Carlos de las Heras, lezotik Naikari Bizuete, eta lezotik Rafa Salaberria. Mai puntan idazkarixe esti iturria. Bueno, ba, zingoga eta dantzaren biko da bena da, eta trekitilarixek, mirari eta saloa. Eta fandangue eta harin-harine ingo dabe dantzan. Bikote bakotxak, fandangue eta harin-harine. Beraz, pres bazaueze? Lehenengo bikotea, Lezo eta Oiartzundik, Iker Belintxon, Katerin Artola. Txalo, mesedez!